Kaixo, eguerdion, ongi etorri San Mamesera non 10 minututan lehen Iberdrolako bigarren jardunaldiko Athletic Club eta Realaren arteko Euskal Derbia jokatuko da. Ezer baino lehen, bi taldeen hamaikakoak emango ditugu, betiko legez, etxekoekin hasita, Iraia Iturregik, ondorengo jokalariak zelairatuko ditu, Mariasun Quiñones atepean egongo da, defentsan, eskuinetik eskerrera, Naroa Uriarte, Oiane Baldezate, Garasi Murua kapitaina, eta Ainhoa Vicente Moraza zelaierdian, Irene Ogiza eta Itxaso Uriarte galetan, Ane Azkona eta Paula Arana eta aurrelari moduan, Nekane Diez eta Lucia García. Aulkian, Iraia Iturregirekin batera, Andrea de la Nava, ordezko atesaina, baita ere Marta Unzue, Julema Corres, Leire Monente, Eunate Arraiza, Sofía Stillart, Vanessa Gimbert, Ainize Barea Peke eta Mariana Cerro. Hiru aldaketa egin ditu entrenatzaile bizkaitarrak, pasaden asteko partidaren ordez sartu dira Garasi Murua, Itxaso Uriarte eta Ane Azkona. Oian Hernández kanpoan gelditu da, lesioa dauka sopelako defentsak, baita ere aulkian Marta Unzue eta Julema Corres. Erika Vázquez ere ez dago hemen San Mamesen, bere hankan min hartu zuen azken entrenamenduetan eta beraz Nafarra ez dago hogei aukeratuen artean. Leire Monente sartu da berriz ere deialdian eta baita ere Arrobiko Mariana Cerro erdilaria. Eta Realeko hamaikakoa ondorengoa da, Natalia Arroyok zelaidatzen duen hamaikakoa, Lene Lete atepean, Emma Ramirez, Maili Torre, Manuela Banegas eta Izarne Sarasola defentsan, aurretik Iris Arnaiz, Nerea Izagirre kapitaina eta Jen Magili, eta aurrean Amaiur Sarriegi, Sani Franzi eta Cecilia Marcos. Aulkian, entrenatzaile kataluniarrarekin, Adriana Aranclares, Claire Pleuler, Ane Etxezarreta, Gabi García, Mirari Uria, Laia Balerdi, Helene Viles, Claudia Fernández Arrobiko jokalariak. Beraz, lehen taldeko 13 jokalari besterik ez ditu Natalia Arroyok, 6 jokalari Arrobitik igotakoak hemen San Mamesen, bat titularra da gainera, Izarne Sarasola, eskeregaletik arituko da defentsan, Ibarran jaiotako jokalaria, eta beraz, badaude baja batzuk talde Donostiako taldean, adibidez Ana Tejada, COVID-arekin dago, baita ere Iraia Iparragirre, Alegra Polak eta Nuria Rábano lesionatuta daude, eta baita ere bigarren taldeko atesaina Olatz Santana oraingoan ez dago hemen San Mamesen. Besterik ez dira falta 7 minutu, partida hasteko hemen San Mamesen, giroa ezin hobea da, aparta, txalapartariekin gaude, baita ere, bertso derbia hasi da orain San Mamesen, 2012 garren urtetik aurrera ekimen hau egiten da beti derbietan, eta gaurkoan Mirena Muriza eta Amaia Agirre bertsolariak daude bertxotan hemen zelaierditik. Mirena Muriza berrizkoa da eta Amaia Agirre Bilabonakoa, beraz, Miren Atletiken alde eta Amaia Agirre Realaren alde orain, hortxe daude bere bertsoak entzungo ditugu esaten ari direna. Saletuen txaloak bertsoentzat, orain amaitu da lehena, 5 edo 6 botako dituzte zelaierditik, katedralean hemen oso giro polita, esaten dugun moduan, 20% bakarrik bete daiteke, atzo ere giro ezin hobea bizi izan genuen hemen katedralean Atletikek, mutilen taldeak 2-0 irabazi zuen Mallorcaren aurka. Gaur ere jendetza hurbildu da katedralera ikuskizun hau bizitzeko. Bertsoak entzuten ditugu, hementxe daude Mirena Muriza eta Amaia Agirre, gero baita ere omenaldia egingo zaio Ainhoa Tirapuri, pasaden urtean erretiratu zen atesaina, 15 denboraldi egin zituen Atletiken atesain Nafarrak, 358 partida jokatu zituen Barainainen jaiotako atesainak, eta gaur omenaldi merezitakoa jasoko du
Iribarren eskutik, baita ere Realak lorak eskainiko dizkio Pichichiren bustoari, beraz partida berezia gaurkoa, oraindik 5 minutu falta dira partida hasteko, eta hemen gaude zuzenean Atletikeko kanal ofizialean derbia bizitzeko, lehen derbia hemen San Mamesen Atletiken eta Realaren artean, baina gogoratu beste 15 aldiz jokatu duela Atletikek, nesken taldeak, hemen San Mamesen, 6. aldiz gaur, San Mames berrian eta beste 10 partidak San Mames, aurreko San Mamesen jokatu zituen, beraz tokile ezin hobea bigarren jardunaldi hau jokatzeko, berriz ere Atletikeko neskek bere afizioarekin hemen daude jendea, hemen dago jendea Armaietan, jende asko etorri da, ikusten dugun moduan, San Mamesera, hortxe txaloak, Atletikeko himnoa ere ereserkia entzun dezakegu hementxe, jendea zutik, orain jokalariak zelairatuko dira, hementxe epaileekin, eta partida hasteko prest gaude, todo preparado, como decimos aquí en San Mamés, las jugadoras saltando al terreno de juego para disputar este derbi de la segunda jornada de la primera Iberdrola. Recuerden que los dos equipos ganaron el pasado domingo, la Real se impuso 4-1 al Valencia y el Athletic ganó 0-2 al Madrid Club de Fútbol en el antiguo Canódromo. Vitaldek garaipena lortu zuten estreineko jardunaldian, Athleticek Madrid mendean hartu zuen antiguo Canódromon, Karabantxelen utxe eta bi, Garasik eta Ane Azkonak egin zituzten golak, eta Realak 4-1 irabazi zion Valentziari, Amaiurrek 2, Franzik bat eta Zetileak bat, beraz, bitaldeak 3 punturekin iristen dira partida honetara, hementxe Realaren argazkia baita, Atletikekoa ere 3 aurpegi berri Idaia Iturregiren 11koan, esan dugun moduan, Garasi Murua, Itxaso Uriarte eta Ane Azkona sartu dira, beste egunean ez ziren 11koan irten, 3 jokalari hauek beste guztiak bai, gogoratu baita ere, datorren astean ez dela liga egongo, geldialdia egingo duela txapelketak, nazioarteko partidak jokatuko dira, eta adibidez, Atletiken partetik, Mariasun Quiñones eta Lucia García, Espainiako selekzioarekin joango dira, hementxe Nerea Izagirre, 2023 urtera arte berriztu zuen bere kontratua, Pichichiren bustoari lorak eskaintzen, txaloak Tolosarrarentzat, Garasirekin hurbildu da Realeko 10 zenbakia, hementxe jokalariak eta saletuak txaloka, badatoz 2 kapitainak, eta baita ere omenaldia egingo zaio beste kapitan handi bati, gogoratu Ainhoa Tirapu gaur omenaldia jasotzen duela, 15 denboraldi eman zituen atezain Nafarrak Atletiken, orain baita ere klubean, atezainen entrenatzaile moduan dabil atezain Oi Nafarra. Hementxe zelaien sosketa, 2 kapitaina Garasi Murua eta Nerea Izagirre irrifartxu, partida hasteko prest dena prest, beraz hemen Katedralean, San Mamesen, lehen Iberdrolako bigarren jardunaldia jokatzeko. Todo preparado, como hemos comentado, para que arranque el partido, el espectáculo aquí en San Mamés, primer derbi vasco que se disputa en este recinto. Recuerden que los 4 anteriores se los ha llevado el Athletic por 2-1. En la 17-18, 18-19, 19-20 y el año pasado, el curso pasado en la 21-22 también con ese mismo resultado. Vemos aquí a Ainhoa Tirapu recibiendo la ovación del público. Ainhoa Tirapuri omenaldia, hortxe kamiseta, 358 zenbakiarekin, partida horiek jokatu zituen, emozionatuta dago Nafarra, merezitako omenaldia, txaloak baita ere Jose Ángel Iribar, Atletikeko atezain handia, argazkia betirako gordeko du Ainhoa Tirapuk, merezitako omenaldia jaso du atezain Nafarrak, orain dela urtebete baino gehiago lagazuen futbola,
pasaden urtean, apirilean, pandemiarekin ez jarraitzea erabaki zuen, eta orain merezitako omenaldia musukoarekin, baina igartzen zaio emozioa Txaloak Ainoarentzat, Txaloak ere Txopo Iribarrentzat, eta Atletikek zelai erditik aterako du. Paul Arana baloia martxan jartzeko prest, dena prest, beraz hemen San Mamesen amabiak puntu-puntuan, dena prest partidazteko. Atletikek eskerretik eskuinera eraso egingo du, azken bertsoa botako dio Miren Amurizak, Ainoa Tirapuri, hementxe lehen irudian berriztarra. Entzun dezakegu bertso polita Nafarrarentzat, eta laster partida hasiko da. Hemen San Mamesen milaka pertsona hurbildu dira goiz eder honetan katedralera, eguzkia zeruan, eta sekulako giroa Armaietan. Hementxe bertsoa, entzun dezagun Miren Amurizaren bertsoa. Txaloak Mirenentzat sekulako emanaldia eskaini digute bi bertsolariek, eta partidazteko prest gaude. Hemen San Mamesen Paul Arana jarriko du baloia martxan, 20 zenbakiarekin gogoratu Paul Arana, lehen taldeko jokalaria dela aurtengo denboraldian, eta bigarrenez hasierako amaikakoan irtengo da gasteiztarra. Hasi da partida, Atletikek atzera jokatu du Itxaso Uriarte, Itxaso Realetik dator, baita ere Mariasun, Baldezaterekin jokatu du, Baldezatek barrutik, Nekaneren bila, Nekanek ez du Naroa aurkitu, baloia kanpora bidali dute, alboko sakea Realarentzat. Izarne Sarasolak atera du motzean, baloia Gemma Gili kontrolatu du atzera Irisekin, berriz ere Gemmak eskuine galera, hortxe dago kasu honetan Emma Ramirez, Bartzelonak lagatako jokalariak eskuine dago, hementxe Reala erasoan, baloiaren jabetza kontrolatuz talde donostiarra, Helen Elete, Manuela Banegas, espainoletik etorritako zentrala, Paul Aranaren enpresioa atzera, kolombiarrak, bere ateseinarekin jokatu du Helen Elete, Maggi Torre, Atletiken aritutako jokalaria, 15-16 denboraldian, 13 partida jokatu zituen, Donostian jaiotako, baina sopelan ezitako defentsak, hemen ere asoan Reala, Baldezatek urrundu, kanpora baloia, alboko sakea, Realarentzat. San Mameseko saletuen Txaloak, hemen Izarne Sarasola, Ceciliarekin jokatu du, Ceciliak baloia galdu du, Naroak urrundu, Naroak Nekaneren bila, baloia joan egin zaio Barakaldon jaiotako aurrelariari, alboko sakea, Realarentzat. Izarne Sarasola jarriko du baloia martxan, motz jokatu du, berriz ere baloia Izarnerentzat, falta egon da, baloia baita ere kanpora irten da, jabetza Realarentzat izango da berriz ere, hemen Natalia Arroyo, alboko sakea izango da, azkenean Realarentzat, Izarne Sarasola lagun baten bila, Cecilia aurkitu du, Ceciliak Franziren bila, baina baloia irten egin zaio, alboko sakea Atletikentzat, Naroa Uriartek motz, Naroak Nekanerekin jokatu du, Nekaneko Ogiza aurkitu du, Ogizak lehen ikutuan Luziaren bila zioan, baina Maggi Torre aurreratu da, Maggi katzera jokatu du, Helenerekin, berriz ere Maggi, Paularen presioa, Maggi aurrera, Cecilia aurkitu du, baina baloia lapurtu diote, falta eginez, hala ere Atletiken falta, Naroak falta egin dio Ceciliari, eta epaileak falta adierazi du, baloia Realarentzat, hemen errepikapena, Ceciliak falta jaso du, eta bere taldea erasoan orain eskuine galetik, Amaiur Sarriegi, Atletiken ibilitako jokalari donostiarra, baita ere Espainiako selekzioarekin joango da bihar, Nerea Izagirre, bere taldekiarekin batera, bi partida jokatzeko, mundialereko sailkapenerako bi partida jokatuko dituzte,
Jorge Bildak zuzentzen duen taldeak. Hemen Reala berriz ere erasoan berreskuratu egin du baloia. Cecilia Marcos eskerretik baloia joan egin zaio ez, azkenean ez da irten, baina Frantzirekin ukitzean galdu egin dute. Jabetza baloia Atletikentzat. Partidako 3 minutu terdi jokatu dira hemen katedralean, oraindik utxean Atletikek huts, Realak huts, baloia Atletikentzat da hegalean, alboko sakea, Iraia Iturregiren taldearentzat. Hementxe Natalia Arroyo, Esplugas de Llobregaten jaiotako entrenatzailea, bigarren denboraldia Realan. Atletik erasoan, Ogizakatzera, Baldezate, Naroa, gaure hegalean jokatzen, Oianeren lesioaren ondorioz. Naroak ordu bete jokatu zuen posizio honetan Madrilen, eta gaur hasieratik Bakion jaiotako defentsa adi Atletik erasoan, ezker hegaletik hortxe dago Lucia García, area barruan sartu da Barakaldoko aurrelaria, bere erdirak eta urrundu egin dute Realeko defentsek, eta baloia Itxaso Uriartek berreskuratu du Garasirentzat. Mamesen txaloak berriz ere Atletik erasoan ezkerretik, hortxe dago Morazak erdiratu, baloia Nekanek, buruz Lagadio, Luziari, baina Realak berriz ere urrundu, baloia Ogizari jauzi zaio, zelai erdian Durangarrak atzera, Naroaren bila, Naroak Itxaso orkitu du, Itxaso, kemesortzi zenbakiarekin, eskerrera zabalduz, hortxe dago Ainhoa Vicente Moraza baita ere Realan, aritu zen Donostiarra, atzera jokatu du kapitainarekin, Garasirekin, gol itzela egin zuen Getxoztarrak Madrilen, utxeta batekoa izan zen, bigarren Azkonak egin zuen, biak gaur, hasieratik amaikakoan, baloia kanpora joan da, teko sakea Realarentzat. Estamos en el minuto 5 de partido, recuerden, segunda jornada de la primera Iberdrola, derbi vasco aquí en San Mamés entre Athletic Club y Real Sociedad, de momento sin goles. Golik gabe, hemen San Mamesen, Atletiken eta Realaren arteko partidan. Orain Realak berriz ere, baloia dauka, defentsan. Maggi Torre, hortxe dago Jen Magili, Castellonen jaiotako erdilariak. Amaiure aurkitu nahi zuen, baina adi ibili da Garasi, baloia lapurtzeko, Itxasorekin jokatuz, Itxasok Moraza aurkitu du berriz ere Garasi. Frantziren presioa, baloia Mariasuni iritsi zaio. Mariasunek Baldezate aurkitu du, hortxe dago Baldezate, baloia gidatuz. Baldezatek zelai erdia gurutzatu du, Paularanekin jokatuz, baina Realeko defentsak berriz ere, baloia urrundu Naroak, berriz ere urrundu, baloia Paulari iritsi zaio, baina Realak lapurtu. Hementxe dago Manuela Banegas, Antiokian, Kolombian jaiotako jokalariak, espainoletik iritsi da Donostiara merkatu enten. Espainolek maila galdu zuen pasaden urtean, baita ere Deportivo La Coruñak handik etorri da Iris Arnaiz Realera, eta adibidez Atletikera Peke, gaur Peke aulkian baita ere. Falta Realaren alde, Nerea Eizagirrek jaso du falta, Itxaso Uriartek egin dio falta. Pasaden urtean talde berean aritzen ziren, baita ere posizio berean. Orain Itxaso Atletiken kamiseta defendatzen. Realak 10 jokalari galdu ditu uda hontan, 6 fitxaketa egin ditu Natalia Arroyoren taldeak. Eta beraz, esperientzia berria bizitzen ari da talde donostiarra. Alboko sakea dauka orain Realak. Mot jokatu du Emma Ramirezek, baloia berriz ere Realarentzat da, falta jaso du Sani Franzik. Rimakin Finlandian jaiotako aurrelariak. Fortuna Jogrinen eta Juventusen aritutako jokalaria hementxe irudietan. Errepikapena Itxaso eta Nekaneren artean falta egin diote Finlandian jaiotako aurrelariari. Hementxe Cecilia Marcos, beste aurrelari bat, oso gaztea. Berriz ere alboko sakea Atletikentzat. Iris Arnaizek baloia kanpora bidali du. Gijonen jaiotako erdilariak, baina orain Ceciliak berreskuratu du, ala ere baloia joan egin zaio, berriz ere alboko sakea Atletikentzat.
Naroa jarriko du, baloia martxan, Nekaneren bila, Nekanek atzera, Mariasunekin, Mariasunek motz berriz ere, orain Baldezaterekin, Baldezatek luze, Paul Aranaren bila baita ere Luzia presioan, Realak urrundu, baloia adi, Nereari jauzi zaio, ariatik gertu baina, argi ibili da Moraza, baloia kanpora bidaltzeko, alboko sakea Realarentzat, hementxe Donostiarra, Izarne Sarasolak aterako du, Nerearen bila, Nereak baloia eramatea lortu du, baina ez du Baldezate gainditu, baloia urrundu egin du Trapagako defentsak, eta gainera falta egonda Nekaneri, falta egin diote Nekaneri, hementxe Realeko kapitaina Nerea Eizagirre, errepikapena, berandu iritsi da Realeko jokalaria, berriz ere, zuzenean gaude Atletik erasoan, Eskeregaletik, Garasi jaso du baloia Ogizarekin, Ogizak oso ondo egin du, txaloa jaso ditu Durangarrak, baina bere baloia, esaio kamiseta zurigorria daraman inori iritsi, alboko sake orain Realarentzat, Nerea Eizagirrek lortu du bere alde. 10. minutua beteko da aurki hemen San Mamesen, oraindik gutxean, lehen Iberdrolako bigarren jardunaldia di orain Atletik erasoan, Eskeregaletik Paula Arana badoa, Manuela Banegas gainditu du, jauzi eginda lurrera, Zelaia eta saletuak falta eske, baina epaileak ez du adierazi, beraz baloia Realarentzat da, hortxe talde Donostiarra, Izarne Sarasolak, Cecilia aurkitu du, Ceciliak barrutik, Frantziren bila, mentxe Finlandiarra, Naroarekin borrokan, urrera botada Finlandiarra, baloia oraindik Realarena da, luze jokatu du Izarnek, Ceciliaren bila, Cecilia badoa, Ceciliak Naroa gainditzea lortu du, Ceciliaren erdiraketa, penalti puntura eta burukada Amaiurrek kanpora bidali du, Realaren lehen aukera, Amaiurren burukada hementxe errepikapena, ez aurreko jokaldiaren errepikapena, lurrera botada Emma, baloia ikutu du, Paula Arana baita ere lurrera, eta epaileak ez du esera dierazi, aukera izan du Amaiurrek, lehen egiteko, baina bere burukada kanpora joan zaio, ateko sakea martxan, Mariasunek luze, baloia Nekaneri, Nekanek atzera, Baldezaterekin, Baldezatek eskuinera, Naroa aurkitu du, Naroak Nekanerekin, lehen ukituan Atletik orain erasoan, eskuinegaletik, arriskua dago, Azkonaren erdirak eta lehen zutoinera, adi errematea, ez da, iritsi, Paula Arana, eta Realaren defentsak urrundu du, arriskua, eta kontraerasoan orain talde txuri urdina, Frantzi, aria barruan, Eskeregaletik, hortxe dago Finlandiarrak, eta kornerra lortu du, partidako lehena Realarentzat, Eskeregaletik aterako du Natalia Arroyok sustentzen duen taldeak, Frantziren kontraeraso azkarra, baina argi ibili da Oiane Baldezate, baloia kanpora bidaltzeko, partidako lehen kornerra 12. minutuan Nerea Eizagirrek jaurtiko du, estrategia jokaldia prestatuz, bere taldekideak aria barruan, eta Nerea Eizagirre Tolosarra, baloia martxan jartzeko prest, lehen zutoinera jarri du berriz ere, baloia kanpora, kornerra bigarrena Realarentzat erreskan, kanpora bidali dute Atletikeko defentsek, Mariasun Quiñones, taldekidei aginduak ematen, estrategia jokaldi berri bate egingo du orain Realak, Nerearen erdirak eta adi gola, eta gola, Realak gola egin du 13. minutuan, baloia Mariasun Quiñonesen sareetara sartu da, ez du ikusi atezain ondarri bitarrak, baloia norbaitek ikutu du area barruan eta sareetara sartu da, 13. minutuan Reala aurretik da San Mamesen, Atletikek huts, Realak bat.
el gol de la Real Sociedad, que se adelanta en el minuto 13 de partido. El córner que lo ha botado Nerea Izaguirre. Mariasun, que no ha podido atrapar la pelota que quizás haya tocado. Lo vamos a comprobar enseguida en una jugadora efectivamente del Athletic, que de cabeza creo que ha sido Moraza. Ha batido las redes de su compañera. Ella no quería, pero el tanto que sube al marcador en el minuto ya 14 de partido. Se adelanta la Real Sociedad. Athletic Club 0, Real Sociedad 1. Realaren gola Morazak bere atean egin du. Zoritxarreko jokaldia Athletic-entzat. Eta atzetik markagailuan Iraia Iturregiren taldea. Athletic berdinketaren bila, baina Realak baloia berreskuratu du. LNLT Zumarragan jaiotako atezainak Manuela Banegasekin jokatu du. Baloia luze joan zaio, baina Izarne Sarasolak kanpora joateak iditu du. Hortxe dago Ibarrako defentsa. Naroa Uriartek lapurtu dio baloia. Naroak barrutik Nekane aurkitu du. Honek Azkonaren bila. Hortxe dago Ansoainen jaiotako aurrelaria. Naroarekin jokatuz Naroak berriz ere Azkona aurkitu nahi zuen, baina Realaren defentsak urrundu du. Ogiza atzera Baldezaterekin. Atzerago Mariasunen bila. Hementxe atezain ondarri bitarra. Garasirekin jokatuz eskerrera Morazaren bila. Morazak atzera berriz ere kapitainarekin. Realaren presioa. Atzerago jokatu du Garasik Mariasunen bila. Hementxe Mariasun. Berriz ere Garasi. Garasi baloia gidatuz. Zelai erdira hurbildu da. Ogiza aurkitu du. Abantaila eman du epaileak adi Athletic erasoan. Ez da iritsiko kontrol horretara Ane Azkona. Baina kornerra lortu du bere alde. Izarne Sarasolak baloia kanpora bidali du. Eta kornerra Athletic-entzat lehena. Zurigorrientzat partida hontan. Saletuen txaloak. Lehen ordu laurdena bete da. Gogoratu Athletic atzetik dela markagailuan. Korner baten ostean Real aurreratu da, baina orain Athletic berdinketaren bila doa. Ondo egiten duen gauza batean baloia lehen zutoinera. Erretxasea Luziarentzat. Errematea kanpora joan zaio Barakaldon jaiotako aurrelariari. Hementxe irudietan ateko sakea Realaren alde. Esaten genuen moduan Athleticek gol asko egiten ditu estrategia jokaldietan. Pasaden denporaldian ia sartu zituen erdiak, edo kornerretan edo faldetan iritsi ziren. Beraz, Iraia Iturregi zuzentzen duen taldeak, baita ere Joseba Lertxundi bigarren entrenatzaileak, jokaldi horiek ondo prestatzen dituzte, eta saria askotan lortzen dute. Orain Reala erasoan, eskuine galetik adi Amaiurek erdiraketa jarriko du, baina baloia Athleticen defentsak ikutu du. Berriz ere Amaiurri iritsi zaio jabetza. Kanpora irtetzen lagadu Donostiarrak, eta alboko sakea bere taldearentzat izango da. Areatik gertu, eskuine galean Emma Ramirez. Korneian jaiotako defentsak jarriko du baloia martxan. Mot jokatu du Amaiurren bila berriz ere. Amaiurre kornerra lortzea nahi du, eta ez du lortu. Azkenean ateko sakea izango da Athletic-entzat. Hementxe Garasi murua. Irudietan. Ateko sakea atera baino lehen. Mariasunek luze jokatuko du eskuinarekin. Eskuinaldera hortxe dago Naroa. Naroaren kontrola Ogizaren bila. Ogizak baloia galduko du, baina Azkonari jauzi zaio. Azkonak atzera jokatu du Naroaren bila. Adi Naroa. Ceciliaren presioa zeukan, baina Bakion jaiotako defentsak baloia urruntzea lortu du. Itxaso kanpora bidali du orain alboko sakea Realarentzat. Realeko ordezkoak beroketa lanetan Gabi, Etxezarreta eta Nanklares. Hor ikusi ditugu beroketa ariketetan.
Atletikek baloia berreskuratu du, Baldezatek eskuinera, ez dago inor. Beraz, alboko sakea izango da, Realarentzat. Izarne Sarasolak jarriko du baloia martxan. 18 minutu terdi, bete dira hemen San Mamesen gogoratu Reala aurretik dela. Utxeta bat, estrategia jokaldi baten ostean aurreratu dira donostiarrak. Atletik berdinketaren bila, hementxe dago Garasi murua. Barrutik Luzia aurkitu du, Luziak lehen ikutuan Paularanaren bila, baina baloia Realarentzat da, hortxe dago Sani Franzi. Defentsa lanetan Finlandiarra, atzera Magi Torrerekin. Atletiken ibilitako jokalariak eskuinera, hortxe dago Enmar Ramirez. Enmar Ramirez Amaiurren bila, baloia Atletikek berreskuratu du. Garasi, Baldezate, Adi Ceciliaren presioa, Mariasunek luze joko du. Nekaneren bila, baloia Morazari, jauzi zaio. Donostiarrak atzera, Mariasunekin jokatuz. Mariasunek Garasi aurkitu du, Garasik itxasorekin jokatuz eskuinera orain Naroa. Naroak Azkonaren bila, hortxe dago Azkona. Azkona Ariarantz. Nafarrak ez du Izarne gainditu, baina baloia kanporoian da. Alboko sakea Atletikentzat. Mentxe errepikapena, Azkonaren saiakera, baina Izarne Adi ibili da. Baloia kanpora bidaltzeko, alboko sakea Atletiken alde. Naroak mod jokatu du Paularanarekin, Paularanaren kontrola. Buelta eman du Gasteiztarrak, Naroarekin jokatuz berriz ere Paularen erdiraketa saiakera. Kanpora bidali du Manuela Banegasek, alboko sakea Atletiken alde. Naroak mod berriz ere Paularekin, atzerago Nekaneren bila, erdiraketa egin du Ogizak Adi, baloia area barruan jaso du Azkonak, baina kontrolaz dauna izan eta ateko sakea izango du Realak. Helen Elete jarriko du baloia martxan. Hemen errepikapena, Ogizaren erdiraketa, Azkonaren kontrola lehen zutonean, baina Magi Torre aurreratu da. Baloia kanpora irtetzen lagatzeko. Reala erasoan orain baloia igutuz. Helen Elete, Manuela Banegas, hortxe Iris Arnaiz, Izarnerekin, Izarnek Cecilia aurkitu du, Cecilia barrura datoradi Reala orain erasoan. Baloia ez du kontrolatu Amaiurrek. Eta Atletiken baloi hori ez da ondo edo asko urrundu. Eta berriz ere Realari jauzi zaio. Erasoan talde txuri urdina, Iris Arnaiz, barrutik Manuela Banegas, Luziaren presioak ez du fruiturek eman. Eskuinetik erasoan orain Natalia Arroyoren taldea. Enmar Ramirez, Magi Torre, berriz ere eskuine galetik zioan talde donostiarra, baina baloia beste donostiar batek kanpora bidale du, Morazak. Alegia, baloia Realarentzat da, lehen zatiko erdia bete da, orain Atletikek baloia berreskuratu du Adi, Paula Arana, Luziarekin, berriz ere Paula, eskere galetik Gasteiztarra, bere aurrean Manuela Banegas erdiraketa egin du Gasteiztarrak, hortxe dago, aria barruan Ane Azkona, kontrola egin du Nafarrak, baina baloia ezin izan du mantendu, eta Realak orain kontraerasoa saiatuko du, hementxe eskerre galetik Cecilia Marcos. Donostiarrak buelta eman du, barkatu Nerea da, orain Cecilia jaso du baloia. Hementxe kapitainak lortu egin du itxaso gainditzea, baina baloia galdu dute bere taldekideek. Hala ere, berriz ere jabetza Realarentzat da, hemen Naroa Uriarte lurrean kolpea jaso du Bakion jaiotako defentsak. Min hartu du bostren bakia daraman jokalariak. Epaiak nola dagoen galdetu dio. Aikida jada Naroa, eta epaiak orain baloia bueltatuko dio. Hemen errepikapena. Naroa Uriartek min hartu du.
Nerea Eizagirrerekin topo egin du Atletikeko jokalariak eta baloia berriz ere Realarena da. Atzeko aldean Manuela Banegas, barrutik Iris Arnaiz aurkitu du sortzi zenbakiarekin, Gijonen jaiotako erdilaria hortxe, baloia barrutik Ceciliaren bila, baina Mariasun Quiñones aurreratu da, lurrera botata, baloia hartzeko. Aletuen txaloak, bere atesain berriarentzat. Nekanerekin jokatu du Hondarribitarrak, Nekanek atzera, Garasik eskerrerago, Moraza aurkitu du berriz ere Garasik atzera, Mariasunen bila. Mariasunek oiain luze joko du, betik, baina ez du inora aurkitu, hala ere Naroa argi bili da baloia lapurtzeko, orain eskerretik erasoan Atletik, Luziaren kontrola luze joango zaio, baina ez da baloia irtengo, zelaitik, hortxe Luzia area barruan sartuko da Luziak erdirak eta atzera, Morazak jaurdik eta Helen Leteren geldik eta lurrera botada Umarragako atesaina, mentxe Paula Arana, baina jaurtik eta Morazak egin du, eskerrez, Atletiken lehena partida hontan, adi orain Paula Arana presioan, lapurtzeko sorian, Gasteiztarra, Nekaneren laguntza, baina falta egin du Barakaldon jaiotako aurrelariak, beraz baloia Realarentzat da. Mentxe errepikapena, Nekanek falta egin dio Manuela Banegas, defentsa kolombiarrari. Eta berriz ere Reala erasoan. Helen Letek motz, berriz ere Manuela aurkitu du. 22 zenbakia eraman jokalariak. Berriz ere atzera, ez dauka presarik Realak. Aurretik dago markagailuan. Eta eroso ari da jokatzen Natalia Arroyoren taldea. Atletiken presioa hortxe dago Nekaneko Errika, baina baloia erraz atera dute Realeko defentsek. Sani Franzik orain baloia galdu du, Itxaso Uriarteri eman dio Finlandiarrak, eta orain Ogiza aurkitu du, baina berriz ere Realarentzat da baloia. Hala ere, Itxaso berriz ere ongi lortu du baloia berreskuratzea. Armaietan dauden saletuen txaloak jasoz. Orain baita ere falta jaso du Irene Ogizak. Baloia Atletikentzat da. Mentxe errepikapena. Falta egin dio Gemma Gilik. Levanten Barsan edo Valentzian aritutako erdilariak. Orain baloia Atletikena da. Erdirak eta jarri du Naroa Uriartek, baina Paula Aranaren kontrola, baina lehen defentsak iritsi dira. Banegasek sartu du bere gorputza baloia kornerera bialtzeko, bigarren Atletikentzat partida hontan, baita ere bi izan ditu Realak bere alde. 27. minutuan Atletikek berdintzeko aukera polita daukamen jokaldi hontan, gogoratu Madrilen lehen gola horrelako jokaldi batean iritsi zela. Nekaneren erdirak eta lehen zutoinera adi. Ogizaren errematea ez da iritsi, baina berriz ere baloia areara doa. Naroa jarri du arean baloia, Garasiren saltoa. Berriz ere Realak urrundu du, adi Morazari jauzi zaio baloia. Nerearen presioa, atzera jokatu du Morazak. Mariasunen bila, Mariasunek ez du arazorik nahi eta baloia kanpora bidali du. Alboko sakea Realarentzat. Mentxe Natalia Arroyo, entrenatzaile Kataluniarra, bere bigarren denboraldia Realean, baita ere bi denboraldi daramatza Iraia Iturregik lehen taldean. Orain Reala erasoan, Luziaren presioa lapurtzeko sorian lortu du azkenean aurrelari bizkaitarrak. Orain korrika doa. Kamisetatik heldu diote eta txartela ikusiko du Iris Arnaizek. Magi Torreren protestak, baina txartela ikusi du erdilari asturiarrak.
Oviedon ere aritu zen Iris Arnaiz, baita ere Lucia Garziarekin lagunak dira. Hementxe errepikapena argi eta garbi ikusten da. Elastikotik hartu duela Lucia. Eta beraz, argia da partidako lehen txartela. Aukera argia baita ere Atletikentzat, 29. minutua beteko da aurki hemen San Mamesen. Gogoratu Atletik atzetik dela. Betinketaren bila zurigorriak, baloia bigarren zutoinera, luze joango zaio Garaseri. Ateko sakea Realarentzat. El Athletic ha tenido un par de ocasiones ahora, balón parado, pero de momento no ha podido igualar el tanto que da de momento ventaja al conjunto visitante, a la Real Sociedad. Recuerden que manda desde prácticamente el primer cuarto de hora del partido. El Athletic busca ahora equilibrar la balanza. Athletic erasoan, eskuine galetik, hortxe dago Azkonak. Azkonan erdiraketa sartu eginda Gemma Gili urruntzeko, baina berriz ere Athletic erasoan, baloia Paula Aranak darama. Paula Aranak baloia galdu du eta Realak urrundu nahi du. Iris Arnaizen saiakera. Paula Aranak hanka sartu du baloia kanpora bidaltzeko, alboko sakea Realaren alde. Mentxe Izarne Sarasola, Arrobian esitako jokalaria, baita ere Tolosan aritu zen. Eta orain lehen aldiz amaikakoan, lehen taldean. Aroak berreskuratu du baloian, Aroak Paularekin jokatu du, baina Paulak eta Ane Azkonak ez dute elkar ulertu. Baloia kanpora joan zaie, alboko sakea berriz ere Realaren alde. Zaletuen txaloak, partidako lehen ordu erdia bete da hemen San Mamesen. Athletic berdinketaren bila, mentxe Nekanek baloia berreskuratu du Luziaren bila, Luzia penalti puntuan, baina Maili Torrek baloia buruz ukitzea lortu du, Emmak urrundu, berriz ere Nekanek buruz, area barrura baloia, Paula Aranen saltoa, berriz ere Manuela Banegasek baloia urrundu, orain Irene Ogizak kontrolatu du, hementxe Durangarra, atzera dator baloiarekin, eta atzerago jokatu du Oiane Baldezaterekin. Baldezatek eskerrera, hortxe dago Morazak lehen ikutuan Luziaren bila, hortxe Luzia korrika, baina lehenago iritsi da Emma Ramirez, atzera jokatu du lehen eleterekin, eta tesain Gipuzkoarrak baloia kanpora bidali du, alboko sakea Atletikentzat. Eskere galetik Ainhoa Vicente Moraza jarriko du baloia martxan. Lagun baten bila, Nekane aurkitu du, Nekanek lehen ikutuan Paula Aranaren bila, Paula Arana Luziaren bila Sevillen, baina Luzia aurreratuta zegoen, beraz ez da baloiaren bila joaten saiatu. Helen Letek hartu du eta motz jokatu du Izarnerekin. Izarnek atzera, Manuela aurkitu du, Manuelak Gemmarekin, hortxe Gemma Gili atzera jokatu du Helenerekin, Helenek Maili aurkitu du, Maili berriz ere barrutik Gemmarekin, Maili barrutik Nerearen bila, hortxe kapitaina Franzi aurkitu du, Franzik atzera, Manuela Banegasekin, Manuelak Izarne aurkitu du eskerre galean, hortxe Ceciliak Nerea Izagirrerekin, hementxe dator Iris erasora, sortzi zenbakiarekin, Asturiarrak eskuinera jokatu du, Emma Ramirez erasora, baloia penalti puntura, Franziren errematea, jauzi egin zaio baloia, azken jokaldi hontan Ceciliari, baina ez du aprobetxatu errematea egiteko, gainera falta egin du aurrelari donostiarrak, Añorgan ezitako jokalariak, eta beraz jabetza Atletikentzat da. Hemen errepikapena, falta argia Ceciliak Baldezateri, eta baloia etxeko taldearentzat. Hemen Mariasun Quiñones eskuinez joko du, atezain Hondarribitarrak Nekaneren bila, Nekaneren kontrola bigarren saiakeran, hortxe Barakaldon jaiotako aurrelaria, orain falta egin du Atletiko zazpi zenbakiak. Hemen irudietan Nekane, aurrere denboraldiko golegile nagusia izan zen Paula
Aranarekin batera 3 egin zituzten bakoitzak. Hemen errepikapena berriz ere. Berandu iritsi da Nekane 10. Eta falta egin du. Izarneren aurrean. Atxeden aldira iristeko. 12 minutu besterik ez dira falta hemen San Mamesen. Oraindik Real aurretik gutxeta bat irabazten ari da, baina Atletik berdinketaren bila hemen Itxasok Paularan aurkitu du, Paularen baloia. Luze joan zaio, ez du Lucia aurkitu. Eta Helen Eletek jaso du. Hemen Paularan irudietan. Bigarrenez, hasierako 11koan aurrelari gasteiztarra. Ez du Lucia aurkitu eta baloia orain Realarena da. Izarnek atzera. Manuela Banegasekin. Banegasek atzerago. Hortxe dago Maili Torre. Maili Torrek berriz ere kolonbiarrarekin. Honek Mailiri bueltatu dio. Baloia. Emma Ramirez. Barrurantz dator. Kataluniarra berriz ere Manuelarekin jokatuz. Manuelak eskerrerago, hortxe dago Izarne. Izarnek zelai erdia gurutzatu du. Baloia berriz ere Ibarrako jokalarien erentzatzen. Eta alboko sakea lortu du. Baloia Realaren alde. Izarne berak jarriko du baloia martxan, hementxe. 23 zenbakiarekin. Ceciliaren bila, Ceciliak buelta eman du eta falta jaso du. Aldezatek falta egin dio. Falta arriskutsua Realaren alde. Areatik gertu. Esker aldetik. Epaileak distantzia neurtuko du. Hemen errepikapena. Aldezateren falta. Ceciliak buelta eman nahi zuen, baina ez dio laga. Trapagako defentsak eta falta egin dio. 6 jokalari errematearen bila. Nerea Izagirre jarriko du baloia martxan. Baloia penalti puntura, ez dago inor. Mariasunek lasai hartuko du. Eta kontraerasoaren bila orain Atletik, luze jo du Mariasunek. Luziaren bila, baina baloia Realak urrundu du. Nerea Izagirreri jauzi zaio. Naroa Uriartek lapurtu dio baloia. Urrera jauzi da Bakion jaiotako defentsa. Baina Realak berriz ere baloia berreskuratu du. Ceciliak atzera. Izarnerekin, Izarnek atzerago. Hortxe dago Manuela Banegas. Manuelak zelai erdian. Nerea aurkitu du berriz ere Manuela. Orain eskerretik jokatuz Izarne Sarasola. Berriz ere Manuela Banegas. Antiokiako zentralak luze. Atletik urrundu, baina baloia Franziri. Jauzi zaio. Franzik eskerrera Ceciliarekin. Baloia lapurtuko du Atletikek. Hementxe da Ogiza. Ogizak atzera. San Mameseko saletuen txaloak. Aldezatek. Garasi aurkitu du. Garasi atzerago. Mariasunen bila. Garasik, Baldezate berriz ere. Adia orain Realaren presioa. Baloia lapurtuko dute, baina falta eginez. Eta gainera txartela ikusiko du Amaiur Sarriegik. Atletiken ibilitako jokalariak. 4 partida jokatu zituen lehen taldearekin. Pasaden denboraldian 13 gol egin zituen Realean. Eta pasaden astean Valentzianen aurka 2 sartu zituen. Orain Nekaneren presioa, baloia lapurtzeko zorian, baina Nereak eraman du. Orain erasoan Reala eskuine galetik adi. Arriskua dago Amaiur aria barruan, baina Garasik hanka sartu du baloia kornerera bidaltzeko 3. Partida hontan Realarentzat. Orain eskuine galetik aterako du kornerra Gipuzkoako taldeak. Hemen aurreko jokaldiaren errepikapena. Amaiurren falta eta txartela ikusi du gogoratu donostiarrak. Kornerra Nerea Izagirrek aterako du. Atxeden aldira iristeko 7 minuturen faltan. Berriz ere, 2 besoak gora. Estrategia jokaldia. Aginduz, baloia penalti puntura. Banegasen errematea, kanpora. Aurre hartu die
Atletikeko defentsa kolombiarrak eta bere buruka da kanpora joan da. Berriz ere aukera Realarentzat estrategia jokaldian. Orain baloia kanpora bidali du Manuela Banegasek. Hemen errepikapena ona da izan da baloia. Eta errematea Zutoinetik oso gertu irten da. Hemen berriz ere errepikapena. Mariasunek ezin izan gozuen ezer egin. Baloi hori saretara bazioan eta beraz Atletikentzat zorionez. Kanpora joan da baloia, orain falta egin du Irene Ogizak. Hementxe irudietan erdilari Durangarra. Errepikapena. Presioan zegoen erdilari bizkaitarra eta lurrera bota du bere arerioa, kasu honetan Nerea Izagirre. Naroa Uriarte baloia berreskuratzeko zorian, kanpora bota du Bakion Jaiotako defentsak, alboko sakea Realaren alde. Estamos a punto de alcanzar los últimos 5 minutos del partido de esta primera mitad. De momento gana la Real Sociedad 0-1 gracias a un gol de estrategia. Adi beste gol baten Villarreala, orain area barruan Amaiurrek buelta eman du area barruan eta bere errematea atepetik ez, baina aterazioan eta defentsek atera dute. Beste aukera argi bat Realaren alde. Amaiurrek orain ez du aukera hau aprobetxatu, baina berriz ere bere taldea erasoan. Orain zelai erdian Maitorrek eskuinera jokatu du Emmarekin, Emmak barrura Nerearen bila, Nerearen baloia eta rematea berriz ere Mariasunen geldiketa. Reala orain nagusi bigarrenaren bila. Erasoan berriz ere talde donostiarra eta jaurtik eta kanpora bidali du. Kasu honetan Amaiur Sarriegi izan da. Ateko sake Atletiken alde. Bi aukera jarraian izan ditu hemen errepikapena. Amaiurren jaurtik eta Morazak urrundu du. Argi bili da donostiarra. Baloi hori barrura zioan bestela. Luze jokatu du Mariasunek, Ogizaren bila, Atletik orain berdinketaren bila, Azkonaren baloia zelai erdian, Paula Aranari jauzi zaio, Paulak Nekanerekin jokatu nahi zuen, Nekaneren errematea, baloia ez da atera iritsiko, hanka sartu du Barakaldon Jaiotako aurrilariak, errematea egitea lortu du, baina baloia kanpora joan da, ateko sakea Realaren alde. Atletikek berdinketa nahi du, atxeen aldira iritsi baino lehen. Aukera izan du orain Nekanek. Orain Reala erasoan falta egin du Azkonak. Baloia Realaren alde. Manuela Banegas. Maitorrerekin jokatuz, Maitorrek buru altxatu. Eta aurrera dator, Nerea aurkitu du, Nereak lehen ikutuan. Emmarekin jokatu du berriz ere Nerea. Atzera kapitaina gogoratu 2023 garren urte arte. Berriztu zuela bere kontratua. Aste hontan Tolosarrak. Orain Cecilia Marcos eskerretik erasoan falta egin dio Naroa Uriartek. Jabetza Realarena izango da oraindik ere hemen errepikapena. Inartu du Cecilia Marcosek Naroaren protestak, baina epaiaren erabakiak ez du atzera bueltarik. Cecilia kanpoan gelditu da. Realeko medikuak bere bila etorri dira. Jokalari bat gutxiagorekin gelditu da Natalia Arroyoren taldea. 2 minuturen faltan atxeden aldira iristeko hemen Cecilia irudietan. Nereak jarriko du baloia martxan, estrategia jokaldia aginduz, bigarren sotoinera baloia. Hortxe Adi errematea, hemen Amaiur area barruan, Amaiurrek buelta eman du. Oraindik baloia bere hanketan, atzera lagadio baloia Jenmari, penalti eske Realeko jokalariak, baina epaiak ez du ezera adierazi.
Orain baloia Manuelarena da, berriz ere Manuelak baloia dauka, atzera jokatu Senmarekin, Atletikek berreskuratu du Jabetza, kontraerasoa egin nahi du orain Iraia Iturreginen taldeak, baina Jabetza galdu dute berriz ere Reala erasoan, Ezkere Galetik orain Izarnek atzera, Manuelaren bila, Manuelak atzerago, hortxe dago Irisar Naiz, zelai erdian Asturiarrak, Nerearekin jokatuz, Nereak Nekaneren presioa dauka, eskerrerago jokatu du, hortxe dago Izarnek atzerago, Manuelarekin, orain Realak, Jabetza kontrolatuz, barrutik Amaiurren bila, jokatzea nahi zuten, baina Atletikek baloia lapurtu du, hortxe Moraza Garasirekin, Garasik barrutik Itxaso aurkitu du, Itxasok izkin eginez, Gemman gainditu du, lehen zatiko azken minutuan gaudeia da, hemen Samamesen Atletike erasoan Ezkere Galetik Luziak kornerra lortuko du, hirugarren Atletikentzat, baita ere 3 izan ditu Realak bere alde, lehen zatiko azken aukera izan daiteke Atletikentzat, Ezkere Galetik kornerra izango du, talde zurigorriak, Nekane eta Paula Arana baloia martxan jartzeko prest, Paula Arana izango da oraingoan, erdiraketa egingo duena, 45. minutura, iristeko zorian, saletuen txaloak, Paula Aranaren jokaldia, baloia lehen zutoinera, Uizaren errematea, baloia, kies egin die Atletikeko jokalariei, eta irten egingo da alboko sakea, Realarentzat minutu bat gehiago jokatuko da lehen zati honetan, beraz 46 garrenera arte iritsiko gara lehen zati honetan, alboko sakea aukera izan du Atletikek, baina baloia kanpora irten da eta Jabetza Realarentzat izango da. Hemen Magi Torre, Izarnek baloia mot jokatuko du, Manuelaren bila, Luziaren presioa, Atletikek baloia berreskuratuko du, Paula Aranak, areatik gertu, hemen Gasteiztarra, are barrura sartu da, 20 zenbakia daraman jokalaria baloia, area txikian, Helen Eletek jaso du, bigarren zutoinetik zetorren Lucia García, baina ez da errematera iritsi, eta lehen zatiko azken aukera, Helen Eletek ez estatu du, hementxe errepikapena Paula Aranaren erdiraketa, eta argi ibili da Helen Elete, amaitu da lehen zatia, jokalariak aldageletara datoz, Real aurretik joango da, gola bere atean Morazak egin du corner baten ostean, como comentamos, la Real que se marcha con ventaja a la zona de los vestuarios, gracias al tanto llegado en una jugada de estrategia que de manera involuntaria ha introducido en su propia portería y no a Vicente Moraza. Se marchan las 22 protagonistas a la zona de vestuarios. Nosotros también nos vamos a tomar un pequeño respiro. Guere bagoaz atxeden aldira, eta 15 minutu barru itzuliko gara, bigarren zatiarekin gogoratu, atxeden aldian, Atletikek huts, Realak bat, gero arte. Una con derecha, otra con... Ah, vale. Tranqui. Baina horreko biketia pertsona... Ez, bakarita mugitzeko. Vamos. Oye, María.
Bueltan gaude hemen San Mamesen katedralean, oraindik atseden aldian, lehen Iberdrolako bigarren jardunaldia jokatzen ari da. Athletic Club eta Realaren arteko Euskal Derbian, oraindik ez da bigarren zatia. 22 jokalariak zelaian aldaketa bat egongo da Athleticen, Julema Korre sartuko da Paula Aranaren ordez. Beraz, lehen aldaketa egin du Iraia Iturregik markagailua iraultzen saiatzeko, gogoratu, orain dela 4 urtetik aurrera, ez da hasi oraindik bigarren zatia, esaten genuen moduan, orain hasi da bigarren zatia, Realak atera du zelai erditik, esaten genuen moduan, azken 4 denboraldietan, atzetik hasi zen Athletic, baina markagailua iraultzea lortu zuen talde zurigorriak, eta gainera 2-1 irabazi zuen 4 partidetan. Azkenengo derbian, Amaia Ursarrigik egin zuen 1-1, baina Oianaren eta Luziaren golei esker, biak azken minutuetan, Athleticek markagailua iraultzea lortu zuen, ea gaurkoan ere lortzen duen. Bigarren zatiko lehen minutuan gaude, Athletic orain erasoan, nekatzera jokatu du Morazaren bila, Morazak luze, hortxe dago Julema, zelairatu berri den jokalaria, falta egin du Gasteiztarrak, beste Gasteiztar baten ordez hartu da Julema, Paula Aranen ordez, el cambio en el Athletic, el primero. Cambio de jugadoras vitorianas, se ha marchado Paula Arana, ha entrado en su lugar Julema Corres, que acaba de cometer la falta sobre Manuela Vanegas, hementxe errepikapena, berandu iritsi da Gasteiztarra, eta falta egin dio kolonbiarrari, baloia Realarentzat, Manuela Vanegasek jaso du falta, Maggi Torre jarriko du baloia martxan, bigarren zatiko, bigarren minutuan gaude, Real aurretik orain galdu egin dute baloia Donostiarrek, Atletikentzat jabetza, hemen Lucia García, Moraza jarriko du baloia martxan, zelai erditik, Julemaren bila, baloia Realak berreskuratu du, hementxe dago Sani Franzi, atzera jokatu du Finlandiarrak Nerearekin, Nereak bere arerioa gainditzea lortu du, lurrean gelditu da itxaso, min hartuta gainera Gasteiztarra, Reala erasoan, ezkere galetik hortxe dago Manuela Vanegas, barrutik Jen Magili aurkitu du, Jen Magilik lehen ikutuan Nerearen bila, Nereak ezkerrerago, hortxe dago, kasu honetan erasoan talde Gipuzkoarra, galdu egin du jabetza, baloia Atletikentzat da, Manuela Vanegas, ere taldeki egin izketan, Naroa Uriarte jarriko du baloia martxan, Motz, Ogizarekin, Ogizak luze, Azkonaren bila, Azkonaren buruka da hortxe dago Julema baita ere, Julema jo du buruz, eta baloia kanpora da joan da, alboko sakea Realaren alde. Mentxe dago Izarne Sarasola, atzera jokatu du Manuelarekin, Manuelak luze, Baldezateren buruka da urruntzeko, baloia Nekaneren bila zioan, orain Morazarena da, Maiurrek lapurtu dio baloia Donostiarrari eta falta egin du gainera Morazak, baloia Realarena izaten jarraituko da, hementxe epailea, Inar Andrea Acevedo Dudley, Kataluniako epailea, baina Rosarion Argentinan jaio zen orain dela 30 urte, hemen errepikapena berriz ere, eta hegaletan, laguntzaile moduan, Aragonen jaiotako Carmela Capistros, eta Marta Villanueva laugarren epailea, Enrique Aiesa Duran, euskalduna da. Athletic orain erasoan, ezker hegaletik, hortxe Ainhoa Vicente Moraza, Julemaren bila, Julemaren kontrola, Enmaren aurrean, atzera jokatu du Gasteiztarrak, Garasik, luze, Nekaneren bila, Nekaneren buruka da, Luziaren bila, baina Maggi Torre aurreratu da, orain Iris Arnaizet dauka baloia, zelai erdian Asturiarrak, barrutik Nerea Eizagirre eta Jen Magile aurkitu du, kasu honetan, Jenmak
eskerrera jokatu du, hortxe dago Cecilia Marcos, Nekanek lapurtu dio baloia, hortxe Atletik orain kontraerasoa egiten saiatuko da, eskerregaletik Ainhoa Vicente Moraza, baina Realeko defentsak aurreratuko dira, hala ere, Itxaso Uriartek berreskuratu du baloia, hementxe Gasteiztarra, galdu egin du Jabetza eta alboko sakea lortu du Realak, hemen Itxaso Uriarte irudietan, eskuin galetik, Emma Ramirez jarriko du baloia martxan, bere atzean Iraia Iturregi, Sani Franziren bila, Kataluniarra, urrera jauzi da Amaiur Sarriegi, baloia berriz ere Emmari iritxe zaio, Ogiza buruz urruntzen saiatu da, baina Jabetza Realarena izango da, Gemma Gili, gatzera, Manuela Banegasekin, eskerre galera, Izarnarekin jokatuz berriz ere Manuela, Julemaren presioa, atzera Helen Eleteri, 50. minutuan gaude, beste 40 falta dira beraz, partida bukatzeko, gogoratu Atletikeko Arrobiko taldeek ere jokatu dutela asteburu hontan, eta biek garaipena lortu zuten atzo, Reto Iberdrolako taldeak, bigarren taldeak, 2-0 irabazi zion Parkesol Valladolidi, adi, Realaren rematea buruz, Aiatunen geldiketa, Gomeseko saleen txaloak, esaten ari ginen moduan, bigarren taldeak 2-0 irabazi zion Parkesol Valladolidei, hemen errepikapena, bitartean, Franziren burukada, gelditu egin du Mariasunek, Sara Ortegak eta Ane Elexburuk sartu zituzten golak atzo Lezaman, eta baita ere, hirugarren taldeak, nazional mailan aritzen den Atletik Z taldean utxeta bat irabazi zion Realaren bigarren taldeari, Zubietan, Ekaitz Garziak zuzentzen duen taldeak, eta Roberto Panpinek zuzentzen duen taldeak ere, bigarren jardunaldi honetan, garaipena eskuratu zuen, biek lehen partida galdu zuten, Hemen aurka eta Osasuna beren aurka urrenez urren, eta bigarren jardunaldi honetan bere lehen garaipena lortu dute. Beraz, Arrobiko lana ere ona izaten ari da Atletiken, orain erasoan talde bizkaitarra, Ogizak atzera, Baldezatek Mariasunekin jokatu du atzera, berriz ere Baldezate, Realaren presioa, Baldezatek luze jokatu du, baloia kanpora joan zaio, alboko sakea Realaren alde. Eskere galetik, Izarne Sarasolak jarriko du baloia martxan, 23 zenbakia, daraman jokalari honek. Luze jokatu du, Franziren bila, Franziren kontrola, Naroa Uriartek lapurtuko dio baloia eta Ane Azkonak urrundu, Azkonak Julemaren bila, baina Manuela Banegas aurreratu da, baloia lapurtzeko hemen Magitorre. Magitorrek eskuin egalera, Emmarekin, Luziaren presioa, badoa Emma, aurrera, Itxaso Uriarte kanpora bidali du baloia, alboko sakea, Realaren alde. Berriz ere Emma Ramirez jarriko du, baloia martxan, orain arte, 59 aldiz jokatu dute Atletikek eta Realak, 39 partida irabazi ditu Atletikek, 12 berdinketa eta 8 garaipen Realaren alde, adibidez ligan, 34 aldiz jokatu dute elkarren aurka, 23 partida irabazi ditu Atletikek, 8 berdinketa eta 3 garaipen Realarentzat. Laugarrenaren bila orain Donostiarrak, erasoan Natalia Arroyoren taldea, urtik eta urrutitik egin du Realak, baina baloia Atletiken defentsan jo du eta orain kontraerasoa talde bizkaitarrak eskerregaletik, Jule Makorresek baloia ezin izan du kontrolatu, baina Jabetza bere taldearentzat izango da, hala dio epaile Kataluniarrak, Acevedo Datley Andereak, baloia Atletiki eman dio, Itxaso Uriarte, zelai erdian, bigarren zatiko 9. minutuan gaudeia da, oraindik utxeta bat Real aurretik, Naroa Uriarte, Azkonaren bila, lurrera jauzi da, Antsoaineko aurrelaria eta falta egon da,
Baloia Atletikentzat. Jokaldi interesgarria dauka orain Iraia Iturregiren taldeak, berdinketa lortzeko. Garrantzitsua izango litzateke hori lortzea. Partidako azken txampa. Lasaiago jokatzeko. Hemen Oiane Baldezate baloia martxan jartzeko prest. Eta taldekideak Aria Barrura errematearen bila. Realeko guztiak defentsa lanetan. Betuen txaloak Baldezateren baloia bigarren zutoinera adi. Arriskua dago baloia penalti puntuan Garaziren errematea. Ez du jaso Luziak eta aukera gelditzea lortu du Elene Lete atesainak hemen Luzia irudietan. Garaziren errematea. Mentxe errepikapena, baloia bigarren zutoinera, Ogizaren errematea, Garaziri jauzi zaio, eta Luziak ezin izan du kontrolatu aria txikian, berriz ere errepikapena, gain zuzenera itzuli gara. Zunekoan gaude dagoeneko hemen erasoan Atletik, eskere galetik, Luzia Garziak baloia galdu du, Magi Torrek orain jabetza berreskuratu, Maiur Sarrigirekin jokatuz eta atzera jokatu du orain Donostiarrak. Magi Torrerekin berriz ere. Magi Torrek barrutik. Itxaso Uriarteren lapurketa Atletikentzat baloia orain Julema Korrez. Adi Azkonaren bila, Azkonak Aria Barruan. Errematea egin du baina Elene Letek. Geldiketa ez zegoen jokoskanpo nafarra. Sekulako aukera Atletiken alde baina ezin izan du gola. Egin Ane Azkonak. Aukera garbia hemen errepikapena. Ane Azkona Aria Barruan. Baloia goitik sartzen saiatu da, baina adi egon da Elene Lete. Ulemaren baloia itzela izan da. Errematea esen txarra, baina Elene Lete adi egon da. Ane Azkonaren gola ekiditeko. Orain lurrean Realeko jokalari bat, Iris Arnaiz. Min hartuta, Realeko medikuak eta baita ere Nerea Izagirre bere taldekidea laguntzen. Beroketa lanetan Claire Pleuler, Gloucesterren jaiotako erdilaria, urten etorritakoa Granadilla Tenerifetik, baita ere Atletiken hiru jokalari beroketa lanetan, Eunate Arraiza, Ainise Barea Peke eta Marta Unzue, Israel Alvarez prestatzaile fisikoarekin batera, hemen San Mameseko hegaletako batean, beroketa lanetan, Iris Arnaizek min hartu du, zaletuen txistuak, egin ustez denbora galtzen ari da Asturiarra. Atera egin beharko dute berdegunetik. Sorti zenbakiara eman jokalaria. Oraindik ez da altxatu. Hemen bere laguna Lucía Galdezka. Se ha hecho daño Iris Arnaiz, que se marcha en camilla entre los aplausos de sus compañeras y también del público, que ahora se ha dado cuenta que de verdad está lastimada la asturiana. Vemos cómo aplaude el público de San Mamés, que ha venido en gran número a la grada de la catedral. Claire Pleuler zelairatzeko prest, Granadilla Tenerifetik etorritako jokalaria, estatu batuarra. Realean lehen aldaketa izango litzateke orain 10 jokalarekin Natalia Arroyoren taldea. Baloia bueltatu dio Atletikek Realari. Kiroltasun handiz, nola ez, derbietan badago saltza hori, baina azken finean bi talde euskaldun dira eta jokalarien arteko harremanak askotan oso estuak dira. Zain falta egin du Julema Korresek. Baloia Realaren alde, partidako lehen ordua beteko da aurki hemen San Mamesen, oraindik Real aurretik gutxeta bat. Markagailuan, lehen zatian iritsi da gola. Ere atean sartu du nahi gabe Ainhoa Vicente Morazak.
Orain berdinketaren bila ari da Atletik. Itxaso Uriartek atzera, Garasiren bila, Garasik Baldezaterekin. Baldezatek luze joko du, eskere galera, hortik sartuko da Lucia García, baina Realeko defentsak urrundu du baloia, eta kontraerasoan atera da nahi du orain alde donostiarrak. Itxaso Uriartek falta egin du eta gainera txartela ikusi du erdilari gasteiztarrak. Amaiur Sarriegi korrika zetorren eskuine galetik, hemen Claire Pleuler. Lehen aldaketa beraz, primer cambio en las filas de la Real Sociedad, ha entrado Claire Pleuler en sustitución de la lesionada Iris Arnaiz. Vemos a la estadounidense procedente del Granadilla Tenerife, que va a jugar la última media hora de partido. Reala berriz ere erasoan, Garasi Muruaren baloia Itxaso Uriarteri jauzi zaio. Itxaso Uriartek Oiane Baldezaterekin. Baldezatek burua altxatu eta Garasiri eman dio berriz ere baloia. Bueltan Baldezateri. Baldezatek orain barrutik. Julema aurkitu du, Julemak lehen ikutuan. Irene Ogizaren bila jogatu nahi zuen, baina Realak lapurtu du. Ezker galetik orain erasoan Natalia Arroyoren taldea. Hortxe Cecilia Gemma Giliri berriz ere Ceciliaren jaurtik eta adi Mirari Uria zen azkenean. Mirari Uria sartu da baita ere bigarren zati honetan. Azpeitian jaiotako jokalariak jaurtik eta egin du atxeen aldian egin du aldaketa Realak. Mirari Uria sartu da Cecilia Marcosen ordez, beraz bi aldaketa egin du Realak. Eta bat Atletikek. Como decíamos, ha hecho dos cambios la Real, pedimos disculpas. El cambio en el descanso, que no habíamos comentado anteriormente, ha entrado Mirari Uria por Cecilia Marcos. Acaba de tener la azpeitiarra una ocasión para poner más tierra de por medio. De momento el Athletic la ha evitado y que busca el empate. Orain Reala erasoan, Nerea Eizagirrek lortu du baloia berreskuratzea Amaiur Sarriegiren bila zioan, baina Atletikeko defentsak aurreratu dira. Morazak urrundu, baloia kanpora irten da, alboko sakea. Realaren alde, hemen errepikapena Mirari Uriaren jaurtiketa. Ongi zioan, baina Mariasun Quiñonesek geldiketa ona egin du. Jaurtiketa honetan Atletik erasoan adi, Nekaneren baloia Azkonaren bila, baina Isarne Sarasola aurreratu da, berriz ere Atletikek baloia berreskuratu du, hemen Ogizak eskerrera di baloia Luziaren area barruan. Luziak aurre hartu dio Maggi Torrek, baloia ez da irten. Julema Korresek dauka eskerre galean, berriz ere baloia areara. Realeko defentsek urrundu dute baloia, gainera kontrola egitea lortu du Gemma Gilik, baina orain Garasiri jauzi zaio baloia. Hala ere Nereak berreskuratu du kontraerasoa Realak adi, arriskua dago eskuinetik Sani Frantziara barruan. Sani Frantzik erdirak eta jarria aldu, baina oso adi egonda Mariasun Quiñones, baloia eskuekin hartzeko. Samameseko saletuen txaloak. Atletik orain erasoan eskerre galetik, baloia galdu dute Zurigorriek. Claire Pleuler atzera Manuela Banegasekin. Honek Isarne Sarasola aurkitu du berriz ere Manuelak Claire Pleulerekin. Estatu Batuarrak Isarne Sarasola aurkitu du berriz ere. Atletiken presioa. Maggi Torre berriz ere Manuelarekin. Manuelak Isarne aurkitu du eskere galean. Erdia gurutzatu du Arrobiko jokalariak, baloia Atletikek berreskuratu du, hementxe Ogizak luze jokatuko du Julemaren bila. Ez du kontrola egitea lortu Arabarrak, eta baloia Helen Leteri iritsi zaio. Atezain Gipuzkoarrak Maggi Torrerekin. Maggi Torrek baloia kontrolatuta darama eskuine galera Amaiurrekin. Amaiurrek atzera jokatu du, baina baloia galdu dute bere taldekideek, eta Mariasuni iritsi zaio. Mariasunek luze,
Nekaneren bila, Nekaneren buruka da, zelai erdira ez da iritsiko Azkona, Manuela Banegas aurreratu zaio, hementxe Nerea Eizagirre, Itxaso Uriarteren aurrean, Nerea Badoa, baloiarekin arean sartuko da Nerea, Nerearen jaurtiketa, eskerrez, baloia Garasiren gorputzean jo du, eta kornerra izango da lehena, bigarren zati honetan, Nerearen jokaldi ona, eta jaurtiketa ere, baina hortxe zegoen Garasi murua, baloia kornerra bidaltzeko hemen errepikapena, kornerra eskerre galetik izango du Realak, bigarrenaren bila talde Donostiarra, Nerea Eizagirre berak jarriko du baloia martxan, bigarren zatiko 20. minutua bete denean, oraindik kutxeta bat aurretik Reala, bigarrenaren bila, Natalia Arroyo zuzentzen duen taldeak, Ibesoak gora, estrategia jokaldia agindu sortzen Nerea, baloia aria txikira, Baldezateren buruka da urruntzeko, eta orain Atletikek kontraerasoa egitea nahi du, Lucia katzera, Itxaso katzerago, Garasiren baloia luze, Luciaren bila, bi aldaketa, prest Atletiken, Peke eta Marta Unzue sartuko dira berdegunera, Ogiza Badoa, bere ordez Marta Unzue sartuko da zelai erdian, Ogizaren zat Txaloak, eta Nekan ere Badoa, bere ordez Peke, zelaiatuko da Pekeren debuta San Mamesen, pare bat minutu jokatu zutuen Antiguo Kanodromo zelaian pasaden igandean, eta gaur ia ordu erdi izango du Arrigorriagako aurrelariak bere saletuen aurrean jokatzeko. Lehen baloiaren bilazioan Peke, baina Letek jaso du, Peke presioan, Letek Manuelarekin, Manuelak baloia aurreran zarama adi, galdu egin dute baloia, Atletik berreskuratu du Jule Maria barruan, Julemaren errematea, gora joan zaio, ateko sakea Realarentzat, hemen Julema ez du birritan pentsatu eta bere errematea kanpora joan zaio. Reala orain erasoan, eskuine galetik Einmar Ramirez, Amaiur Sarriegiren bila, Marta Unzue aurreratu da atzera, Nafarrak Baldezatarekin berriz ere Unzue aurkitu du adi, orain erasoan Atletik eskuine galetik Azkonak, Korrika baloia kontrolatzea lortuko du, eta bere alde alboko sakea lortu, baloia Atletikentzat, Txaloak Azkonarentzat hemen errepikapena, Izarne Sarasola aurreratu da, eta orain galdu egin dute baloia Atletikeko jokalariek, alboko sakea Realaren alde. Bigarren zatiko erdia bete da dagoeneko hemen San Mamesen, utxeta bat irabazten ari da Reala, historiako lehen derbia jokatzen ari da hemen Katedralean San Mamesen, Atletik berdinketaren bila, Itxasoren jaurtik eta urrutitik, gelditu egin du Helen Eletek, orain motzean jokatzeko atezain Gipuzkoarrak, Maili Torreren bila, Maili Torrek luze, Maili Torrek Sani Franzi aurkitu du hemen Finlandiarrak eskerrera zabaldu du, hemen Mirari Uria, berriz ere Franziren bila, Franzik eskuinera orain, Einmar Ramirez erasora dator, Ramirezek Nerea Eizagirrerekin jokatu du, Nerearen jaurtik eta berriz ere Garasik buruz urrundu, orain atzera joan zaio baloia eta Mariasunek jaso du, Mariasunek eskuarekin Morazaren bila, Realean abiletako jokalariak Peke aurkitu du, Peke aria barruan adi, eskere galetik Peke erdirak eta jarri aldu, Peke katzera baloia, urrundu egin dute Realeko defentsek, baina jauzi egin zaio erretxasea Marta Unzueri, Julemarekin jokatu nahi zuen berriz ere baloia Atletiken entzat, Naroa Uriarte
Marta Unzuberekin, honek atzera kapitainari, Garasi muruari. Zelai erdia gurutzatu du Getxoztarrak, hemen Peke Julema, Luziarea barruan. Baina aurreratuta zegoen, Barola Kaldon jaiotako aurrelaria, beraz. Arrasainak argi ikusi du eta baloia Realarentzat izango da. Hemen irudietan Luzia. Baloia una zen, baina aurreratuta zegoen. Amazazpia. Berriz ere Azkonak baloia berreskuratzea lortu du. Azkona badatu horariarantz. Azkonak Luziarekin, Luziaren jaurtik eta Helen Eletek gelditu du. Berriz ere Txaloak Atletikentzat orain hobeto ari da talde zurigorria. Berdinketaren bila. Hemen errepikapena Azkonaren pasea Luziari. Eta Helen Eletek baloia jasotzea lortu du. Reala erasoan orain eskuin egaletik. Emma Ramirez. Sani Franzi. Adator eskuin egaletik. Realeko bederatzi zenbakia. Franziren erdiraketa penalti puntura. Hortxe dago Marta Unzue baloia urruntzeko. Naroa Uriarteren bila. Bakion jaiotako defentsak kontrola egitea lortu duta gainera. Azkona aurkitu du. Azkonak Marta Unzuberekin. Marta Unzue badator baloiarekin Ariarantz. Martak eskuinera Naroaren erdiraketa. Baloiak Izarne Sarasolaren gorputzean jo du eta kornerra izango da. Bigarren zati honetan Atletikentzat. Baita ere bat izan du Realak. Bigarren zatian. Orain Marta Unzue baloia martxan jartzeko prest. Adatoz ere taldekideak. Balo artean. Errematearen bila Marta Unzuek baloia jarriko du eskuin egaletik. Jokaldia aginduz. Baloia penalti puntuala bigarren zutoinera. Kanpora irten da azkenean. Ateko sakea Realaren alde. El saque de puerta favorable a la Real Sociedad, que sigue por delante en el marcador 0-1. Recuerden, gracias al gol de Ainhoa Vicente Moraza, en este caso en propia puerta en la primera mitad, a la salida de un córner. El Athletic que busca empatar. Itxaso Uriarte, que había recuperado la pelota. Athletic baloia berreskuratu du. Julema Korresek eskuine galera. Ane Azkonaren bila. Izarne Sarasola aurreratu da. Izarne Sarasolak amaiura aurkitu nahi zuen, baina ez da iritsiko Donostiarra kontrolera. Berriz ere baloia Atletikentzat. Hemen Oiane Baldezate. Marta Unzue. Garasi murua kapitainarekin jokatuz. Garasik eskerrera. Orazarekin. Berriz ere Garasi. Nerearen presioa. Garasik Baldezaterekin jokatu du. Baldezatek barrutik. Julemaren bila. Julemak Naroa Uriarte aurkitu nahi zuen, baina ez dute elkar ulertu. Alboko sakea Realarentzat. Izarne Sarasola. Luze jokatu du Sani Franziren bila. Igandiarraren kontrolak. Baloia galdu du. Gainera Atletiken alde izango da. Alboko sake batekin. Hemen Naroa Uriarte atzera. Zenbakia daramane jokalariak. Seiarekin jokatu du Baldezaterekin. Baldezate Garasiri. Garasi zelai erdian Itxaso aurkitu du. Itxasok buelta eman eta atzera. Baldezatek orain eskerre galera. Luziaren bila. Realeko defentsek urrundu dute, baina Morazak eramango du baloia. Azkenean hemen Donostiarra badator Moraza. Morazak Azkona aurkitu du. Azkona badator Realiara, baina Manuela Banegas erdian jarri zaio. Atea itxi dio atzelari kolombiarrak. La ere baloia Atletikena da oraindik. Eskuin egaletik Marta Unzue. Erdiraketa jarri dezake Nafarrak. Lortu du lehen zutoinera, baina Bek ez da iritsi errematera. Gainera baloia Arrigorriagako aurrelarian jo du eta ateko sakea izango da Realaren alde. Azken ordular ordenera iristeko zorian gaude hemen San Mamesen katedralean. Oraindik Real aurretik utxeta bat markagailuan. Athletic berdinketaren bila.
Eta zergaitik ez, markagailua irauli nahi du Iraia Iturregiren taldeak. Hala ere Reala orain erasoan, eskuinegaletik Mirari Uria, area barruan sartuko da Azpeitiarra, bere errematea nahiko indar gutxi zeraman, eta Mariasun Quiñonesek arazorik gabe gelditu du hemen errepikapena. Azkarrago iritsi da Mirari Uria, erdiraketa egin du, eta Mariasun aria txikian aurreratu egin da baloia jasotzeko. Berriz ere baloia Realak dauka, hemen Claire Pleuler, eskuine galera berriz ere Miraritekin, Mirarik erdiraketa jardezake, berriz ere Clairerekin jokatu du, Clairek atzera, Emmarekin, itxaketa urten, Claire eta Emma atzera, Franzirekin jokatu nahi zuen, baina Morazak lapurtu dio baloia, hemen Morazak zelai erdia gurutzatu du, Morazak eskerrera jokatu du Luziarekin, Luziak erdiraketa jardezake lehen zutoinera, Luziak baloia areatik pasada, ez da iritsi Azkona, eta Izarnek baloia urrundu du, berriz ere baloia Atletikentzat, orain erasoan Atletik berdinketaren bila, hobeto ari da bigarren zati honetan, Iraia Iturregiren taldea, oraindik ez du galdu denboraldi honetan, bere 5 lagun artekoak irabazi zituen eta ligako lehen partida ere Realak lagun artekoetako bat galdu zuen. Euskal Herria Kopako finalerdia alegia eta beste guztiak irabazi zituen. Orain Atletik erasoan adi, baloia Pekeren bila, Peke da iritsiko. Etuen txistuak, presioa egiten ari dira etxeko saleak, bere taldea bultzatzeko asmoz. Orain Atletikek jabetza kontrolatzen du hemen Marta Unzue, Julema Korrez. Martarekin jokatu du, hemen Nafarra, beste Nafar batekin, Ane Azkonarekin, Ane Azkonak erdiraketa jar dezake, baloia Izarne Sarasolaren gorputzean jo du, eta alboko sakea izango da Atletiken alde. Eskuine galetik Naroa Uriartek jarriko du baloia martxan, Naroa Uriartek motz, Pekerekin, Peke katzera, baloia Marta Unzuek aria barrura, Julemaren saltoa, Luziak jaso du kontrola, Luziak aria barruan sartzeko saiakera, baina Realaren defentsak urrundu du, orain Reala sufritzen, Atletik erasoan etengabe, Ainhoa Vicente Moraza, Pekerekin, Peke esker aldean, areatik gertu, hortxe dago Peke, aria barruan sartuko da, baina lapurtu egin ditute baloia, eta Realak orain kontrajasoa egin nahi du, baina ezin izan du jabetza asko mantendu, ala ere baloia Franzi jauzi zaio, Nerearekin jokatuz, Nerea eskuine galetik, Nerea kapitaina aurrera dator, Nerea kornerra lortu nahi du, baina ez du bere helburua bete, Atletiken defentsak urrundu, baloia ala ere Realarentzat da, Emma Ramirez badator erasora, Kataluniarra, Emmak baloia Jemari laga dio, eta baloia kanpora joan zaio, Mariasunek eskua sartu du, baina ala ere baloia langatik jora irten da, Gemma Giliren jaurtik eta ona izan da, aukera Realarentzat bigarrena egiteko, hemen errepikapena, urrutitik saiatu da Gemma Gili eta baloiak langa jo du, hemen errepikapenean argi ikusi da, baloiak langa jo du, eta Atletikentzat zorionez, ateko sakea izan da, Arasimurua, Oiane Baldezate, barrutik Julema aurkitu du, Julemak itxasorekin jokatu nahi zuen, ez dut elkar ulertu, baloia Realarentzat da, hemen Nerea Eizagirre, bere jaurtik eta ez da ona izan, ateko sakea Atletiken alde. Mariasun Quiñonesek askar jarriko du baloia martxan, oraindik 11 minutu falta zaizkigu, 80garrenera iristeko beroketa lanetan, Sofisti Jart, Mariana Zerro eta Eunate Arraiza.
Natalia Arroyo. Pozik bere taldearen lanarekin. Bere bigarren garaipena izango litzateke denboraldi honetan, baina oraindik 10 minutu falta dira. Baita ere beste partida batzu jokatzen ari dira. Sevillak eta Levante kutxean amaitu dute. Villarrealek 1-0 irabazi dio Eibarri. Valentziak 2, Sporting Huelvak 2. Rayok huts Alavesek 1 barkatu. Real Madridek huts Atletikok 2 eta Granadilla Tenerifek huts Madridek huts. Atzo Barsak huts eta 5 irabazi zion Betisi. Gain falta aserretu egin da Julema Korrez. Magik txartela ikusiko du. Elastikotik oratu dio Julemari. Falta argia beraz. Realeko zentralak egin duena. Hemen errepikapena. Aserre bizian Julema Korrez. Basioan korrika eskeregaletik. Bederatzi zenbakia daraman jokalaria. Eta kontrarasoa ekiditu du Maitorrek. Mariasun Quiñones entzata baloia areatik kanpo ondarri bitarra. Luze jokatuko du Eskuñez, Peke aurkituz. Peke kontrola, buelta eman da Azkonaren bila. Azkona Eskuñe galean berriz ere Pekerentzat jokatu nahi zuen, baina baloia Realak urrunduko du. Hala ere berriz ere Atletikek berreskuratu du. Hortxe zegoen Azkona, baina Amaiurrentzat da baloia. Maiurrek orain eskerregaletik kontraerasoa egin nahi du Frantzirekin, baina baloia joan egin zaie alboko sakea Atletiken alde. Garasin burua jaso du baloia. Morazarekin jokatuz. Azken 8 minutuetan sartuko du gara hemen San Mamesen Atletik. Berdinketaren bila. Hemen Julema Korrez borrokan. Baloia Marta Unzuerei jauzi zaio. Itxaso Uriarte baita ere borrokan. Arabarrak baloia berreskurartzea lortu du Lucia García. Eskerregaletik hementxe dator Barakaldon jaiotako aurrelaria. Baloia penalti puntura Pekeren bila, baina Realeko defentsek urrundu dute. Gainera Nerea Izagirrek egin du kontrola. Nerea Izagirre badator zelai erdira. Claire Fleuler, Morazaren lapurketa adi. Arriskua dago eta Morazak baloia lapurtu du. Morazak Azkonarekin. Hementxe Azkona, hemen Nafarra area barruan. Adi Nafarrak erdiraketa jar dezake. Nafarrak jauzi egin da lurrera. Penalti eske saleak. Ez da eser egon Acevedo Dudley epaiaren ustetan, eta orain Reala eraso kontraerasoan. Eskeregaletik Amaiur, orain Sani Franzi. Sani Franzik jaurtik eta area barrutik egin dezake, baina Mirari Uriari lagadio baloia. Mirari Uria area barruan aurtxe dago Mirari. Eta baloia kanpora bidali du Azpeitiarrak. Bi lagun zituen atzean, baina jaurtik eta egitea erabaki du. Garasi orain lurrean min hartuta, Getxoztarra. Ainhoa Vicente Morazarekin estiramenduak egiten. Bitaina min hartu du. Hemen aurreko jokaldiaren errepikapena. Lapurtu egin dio baloia argi eta garbi Claire Fleulerrek. Eta hemen Garasi oraindik min hartuta, laitik kanpo. Ea partidan jokatzeko, jarraitzeko gai den. Erikuak sartu dira, hurbildu dira hobeto esan da. Garasiren tokira. Jokalari bat gutxiagoarekin Atletik, orain Reala erasoan. Adi, Amaiur Sarriegik jaurtiketa egin dezake. Eta Mariasunen geldiketa. Berriz ere Adi, atezain ondarri bitarra. Gola ekiditeko. Mariasunek motz jokatu du. Itxaso Uriarterekin. Orain zentral modutan. Garasiren Garasi ez dagoen bitartean. Diane Baldezate atzera Mariasunekin. A punto de alcanzar los últimos 5 minutos de partido. Concretamente quedan 6. La Real Sociedad que
sigue por delante en el marcador gracias al gol en propia puerta de Moraza. Moraza que baloia berreskuratu du orain, Pekerekin jokatuz, Pekeren erdiraketa eta korner izango du Atletikek. Bigarren zati honetan, Txaloak Pekerentzat. Eunate Arraiza sartuko da berdegunera orain. Aurkiko jokalariak baita ere Urduri. Atletikeko jokalariak bere taldea bultzatuz. Baita ere Saletuak, Txaloak entzun aldira hemen San Mamesen. Korner izango du Atletikek. Orain Itxaso jarriko du baloia martxan. Jokaldia aginduz. Eskuinarekin joko du Gasteizen Jaioto kordilariak. Baloia bigarren zutoinera. Ezin izan du errematea egin Atletikeko inork, baina oraindik erasoan Atletik. Baloia aldezatek berriz ere arean sartu nahi zuen. Eta berriz ere kornerra izango da Atletiken alde. Itxasok berriz ere joko du eskuin aldetik. Hiru daramatza Atletikek bigarren zati honetan. Zazpi aldekidearia barruan. Errematearen bila. Menelen elete. Atepean. Itxasok jokaldia aginduz. Besoak gora. Koko zerura. Baloia lehen zutoinera Garaziren errematea. Bueltatu da Garazi. Baina ezin izan du errematea egitea lortu. Naroa Uriarte lurrera jauzi da. Hala ere baloia berreskuratu dute Atletikeko jokalariek. Ane Azkonak baloia atzera jokatu nahi zuen. Berriz ere baloia Itxaso Uriarterentzat bere jaurtiketa kanpora. Itxasoren jaurtiketa kanpora joan da. Teko sakea Realaren alde. Aldaketa dator orain. Adoa Garazi murua. Adoa zentral moduan arituko da eta Eunate hegalean. El cambio en el Athletic, por lo tanto, pasa Naroa a ser la central. Se ha marchado Garazi con algunos problemas físicos, pidiendo el brazalete de capitana a Marta Unzué, y en su lugar ha entrado Eunate Arraiza, que se coloca como lateral zurda, pasa al lateral diestro Ainhoa Vicente Moraza. Moraza jarriko da, eskuin hegalean, defentsan, eskerrean Eunate Arraiza eta Naroa Uriarte hemen orain irudietan, zentral moduan arituko da, azken 3 minutu hauetan. Alboko sakea izango du Realak bere alde. Partida aurretik bukatzea nahi du talde donostiarrak, orain kornerra lortu du bere alde. Sani Franzik, bigarren zati honetan talde gipuzkoarrarentzat. Ez dauka inolako presarik Nerea Eizagirrek. Baloia berriz ere martxan jartzeko Tolosarrak. Betuen txistuak entzun daitezke. Estrategia jokaldia agintzen Nerea Eizagirre. Eskuinez joko du Tolosarrak, baloia bigarren zutoinera, errematea. Urruntzea lortu dute Atletikoko jokalariek, Eunatek egin du, baina erretxasea berriz ere Franziri jauzi zaio, bere jaurtiketan Mariasunek gelditu du. Azkar aterako du Hondarribitarrak luze. Kasu honetan Luziaren bila. Baita ere hortik zegoen Peke. Urrundu egin dute Realeko defentsek. Aldezatek berreskuratu du eskerrera. Rapagakoak, Julema aurkitu du, Julemaren kontrola. Julema badator barrurantz. Julemak orain Eunate aurkitu du, Eunate zelaitu berria, Nafarra. Miraren aurrean, galdu egin dute baloia orain Atletikeko jokalariek. Eta epaileak, jokoa gelditu du, bi jokalari lurrean, Julema eta Mirari. Min hartuta hemen errepikapena. Sani Franziren jaurtiketa gelditu egin du Mariasun Quiñonesek. Berriz ere errepikapena. Eta Ainar Andrea Acevedo Dudley. Berriz ere partida jokatu daitekela. Agindu du. Berriz ere falta Realaren alde.
Azken minutuan sartuko gara. Gogoratu etorren astean, Liga etengo dela, nazioarteko partidak direla eta dugarren jardunaldian Realak Sevilla jasoko du Zubietan eta Atletikek beste derbi bat jokatuko du, kasu honetan Eibarren, Unben, Eibar Kirol elkarteanen aurka. Azken minutuan gaudeia da, Reala erasoan eskuinegaletik. Eunatek urrundu, Eunate Lucia aurkitu du adi orain, Atletike kontraerasoan, Lucia korrika badatore, barrurantz, baina baloia galduko du Barakaldon jaiotako aurrelariak, Helen Elete ere atetik irten da, 4 minutu gehiago jokatuko dira. Hemen katedralean, San Mamesen, 4 minutu beraz Atletikek. Partida berdintzen saiatzeko gutxienez, baloia areara berriz ere, Helen Eletek jasoko du. Eta Peke iritsi baino lehen, eskuekin hartuko du. Gara pizka bat galduz, Zumarragako atezainak orain luze, jokatuko du, zelai erdira, Itxaso Uriartek kontrola, atzera Gasteiztarrak, Eunate Arraizaren bila, hementxe Biurrunen jaiotako jokalaria, puntuerekin, berriz ere Eunate, Luziak barrutik, Marton Zueren bila, berriz ere Luzia ariaran zetorren, baina Realeko defentsek baloia lapurtu diote, zetorren korrika Amaiur, azkarrago iritsi da Moraza, eta orain badator Baldezate erasora, 3 minutu falta dira partida bukatzeko, Baldezateren baloia luze, kasu honetan Julemari iritsi zaio, Julemaren kontrola, eskuine galera, hementxe Azkonaren kontrola, aria barruan Azkona katzera Pekeren bila, Peke jaurtike dezake, Peke kanpora, Pekeren jaurtiketa eskerrez, Utoñetik oso gertu irten da, eta teko zakea izango da, aretuen txaloak aukera garbia izan du Ainize Barea Pekek, baina baloia, zoritxarrez, kanpora joan zaio. Hemen errepikapena, egimendua ona izan da, errematea kanpora joan zaio, kaldi oso ona egin duan Azkonak, iskin eginda areara sartu da, eta baloia atzera lagadio Pekeri, eta bere jaurtiketa, gutxigatik kanpora, oraindik denbora dago, berdinketa lotzeko, hala ere orain Reala, erasoan, Emar Ramirezek Sani Franziren bila, Sani Franzi eskuin egaletik, denbora galdu nahian, orain Baldezatek baloia lapurtu dio gainera, ies egin dio kontrolak, Sani Franziri, eta ateko sake izango da Atletikentzat, minutu terdi besterik ez da falta hemen San Mamesen Atletik, berdinketaren bila, Iasun Quiñones, Naro Uriarte, luze joko du, Bakioko zentralak, Ulema aurkitu du, Ulemaren kontrola, ere ies egin dio baloiak, Gasteiztarrari orain erasoan Reala, baina berriz ere baloia Atletikentzat da, hemen Naroa katzera Itxasorekin, adi berreskuratu egin du baloia Realak, baina Eunatek baloia urruntzea lortu du, azken minutuan sartuko gara aurki, oraindik denbora dago, Morazak buruz urrundu, berriz ere baloia Realarentzat da, hemen Izarne Sarasola, 23 zenbakiarekin, arrutik Jen Magili aurkitu du, Sani Franzi berriz ere, eskerre galetik orain Reala, Izarne Sarasola, baloiarekin, barrutik Sani Franzi badator, aurrerantz, baloia Realarena da oraindik, eta minutu erdi besterik ez da falta, bukaerara iristeko, azkena izango du Atletikek, baloia berreskuratu du, Oiane Baldezatek, luze jokatu du kasu honetan Atletikek, Morazak, falta etxeko taldearen alde, azkena izango da Atletikentzat, baloia luze jarriko dute, erremate baten bila, jokalari zurigorriek, Menjulema Korrez badator, areara, Baldezate joko du luze, 84. minutua bete da oraintxe bertan, beraz azkena izango da, jokaldi hau, Baldezatek luze joko du,
Atletikek berdinketa lortzen duen, Baldezeren baloia, Ane Azkonaren bila, Ane Azkonak borroka, Izarnerekin, Izarneren baloia Donostiara joango dira. Ostasuna nabaria da kanpoko taldeko jokalarien artean. Orain saletuak ere ikusten ditugu hemen Samameseko armaietan, saletu txuri urdinak, garaipena ospatzen Realak derbia irabazi du, txeta bat, gola lehen zatian iritsi da, estrategia jokaldi baten ostean, Morazak nahi gabe, bere sareetan sartu du baloia. Lehen porrota Atletikentzat denboraldi hontan, etenaldira 3 punturekin joango da Iraia Iturregiren taldea, 6-6 Natalia Arroyoren taldearentzat, beraz Realak garaipena lortu du, hemen San Mamesen Atletikek huts Realak bat. Como decimos, la Real que se lleva el derbi en San Mamés gracias al tanto desafortunado en propia portería de Ainhoa Vicente Moraza tras un córner votado por Nerea Izaguirre. Estamos viendo las acciones más destacadas, precisamente el gol que le ha dado la victoria a la Real Sociedad, el triunfo por lo tanto que se marcha al otro lado de la A8, a San Sebastián. La Real que se coloca con 6 puntos en lo más alto de la clasificación, el Athletic que se queda con los 3 que tenía. Esaten dugun moduan amaitu da partida hemen San Mamesen katedralean, Realak irabazi du derbia, utxeta bat gol honi esker. Hau izan da dena gure partetik, eskerrik asko zuen arretagatik, eta 2 aste barru itzuliko gara beste derbi batekin, kasu honetan Unbetik, Eibar Kirol elkartea eta Atletiken arteko partidarekin. Eskerrik asko eta arratsalde on, agur!